nire nagur mea benaz, lekitzarra, jaizokaz, Bilbon bizinaz, ondala hogeitaka urtetik ona, idazleanaz, aparte euskerazko testu liburuak egiten ditut, eskolarako, baina nire zaletasuna arimari jaten emoten dauztana idaztea da. Atzo, jason eban bigarren aldiz Euskadi Sarira eta urtebete Itsasargian izeneko novela bati suertatu jako sari handi hori. Novela horretan itsasargi bat agertzen da simbolo modura. Itsasargi hori da, edo nik nahiko neuke izatia, odolak eta isiltasunak ezabatu ez daben herri baten memoriaren metafora. Nahiko neuke izatia, zigortu arren munduan ziar zabali dabilen eta zabaldu dozuen, kanpuan zagozenau, zabaldu dozuen hizkuntza eder baten metafora. Ondino, isiltsu bada ere, hemen dago esaten daren hizkuntza. Eta azkenik, itsasargi hori da bakotsaren, geutako bakotsaren bihotzaren metafora. Geupe, bizitzaren argilunetan, biztuta itzali, alanen behar dugulako aurrera, danon artean.